Kaixo Nerea naiz eta gaur txagoze pintxoa egingo dugu. Lehenengo behar ditugu oliba batzuk, piperrak, arrautza egosia jartzen da ura irakiten, eta ura irakiten daunen gatza botatzen da eta arrautza pozten die 7 minutuz. Gero txaka eta ogie. Hasteko ogie zigorgailu sartuko dugu. Bitartean txaka txikitu eta irabiagailuaren tokira botatzen dugu. Eta gero arrautza. Zatitan zatituko da. Gero piper bat erditikan zatitu. Eta hori baten gainean jarriko da. Beste baten gainean. Gero beste piperra baita erdikan zatitu eta berdin. Gero goiara hartu eta txaka eta arrautza txikituta pixkat hartu eta gainean jarri. Pintxoaren gailuan azitu jarriko dugu. Eta zotzat sartuta. Eta hau da txagoze pintxoa. Nahi bat ez probatu eta gero.